Euskal Herriko uretan, 20 itsasugaztun espezie ezberdin ikus daitezke. Batzuk, urte osoan zehar bizi dira ur hauetan, eta beste batzuk bertatik pasatzen dira beraien migrazioetan. Ezinbestekoa da, hauetariko zenbait kostalderaino ailegatzea. Zenbait aldiz, hurbildu eta beren kabuz joaten dira. Baina beste batzuetan, itsasertzean enkailatzen dira. Kasu hauetan, zetazioen lehorteratzea hitz egiten dugu. Anbar itsasfaunaren ikerketa eta kontserbaziorako elkartea 1986tik ari da Gipuzkoan eta Bizkaian lehorteratutako zetazioen datuak biltzen. 2017 urtetik aurrera, Eusko Jaurlaritzak Anbar elkarteak kudeatzen duen lehorteratze sarea finantzatzen du. Euskal itsas bazterreko leku ezberdinetan bizi diren boluntarioez osaturiko sarea da, eta beraien denbora eta ezagutza animalia hauen ikasketa eta jendarteko edapenari eskaintzen diote. Voluntarioek lehorteratze kasuetan nola jokatu jakin dezaten aldizkariko formakuntza jasotzen dute. Cualquier persona que encuentre un animal varado, un delfín, ballena, tiburón, tortuga, puede activar la red de varamientos simplemente llamando al 112, que es el teléfono del servicio de emergencias. Este departamento se pone en contacto con la red de varamientos de Anbar a través del teléfono específico para ello, que en estos momentos atiendo yo, y es entonces cuando entramos en contacto todos los socios, todos los voluntarios y voluntarias, y en función de la ubicación y las características del varamiento, van unos, van otras, y es cuando el protocolo se pone en marcha. Este protocolo se activa tanto si los animales están vivos como si han llegado a la costa ya muertos. Batzuetan, hartu behar diren erabakiak konplexuak dira, baina Anbarrek badu 20 urte baino gehiagoko ehunka lehorteratze kasuz arduratzearen esperientzia, eta ondorioz euskal erreferentea bihurtu da itsasugaztunei dagokionez. Cuando un animal vara vivo, siempre intentamos minimizar su sufrimiento y valorar si la reintroducción al mar es viable, pero cada caso es diferente. Cada varamiento se tiene que analizar de forma individual. Lehorteratze kasu batean, Anbarreko boluntariotzaren eginkizun hauek aurki ditzakegu. Entitate ezberdinei segurtasunari buruz, osasunari buruz edo gorpua eramatearen kudeaketan aholkatzea. Kuriositatez hurbiltzen diren artean informazioa zabaltzea, bai eta komunikabideetan ere. Espeziea, sexua edo nutrizio egoera bezalako datuen erregistroa, artxibategian argazkiak jasotzea eta lagin biologikoak hartzea. Cuando el animal está muerto, intentamos hacer una disección, una necropsia de ese cuerpo, para recopilar todos los órganos y tejidos que se pueda, y unas muestras biológicas que una vez analizadas aportan muchísima información, un montón de datos, y a veces incluso se podría conocer la causa de la muerte. Datuak Euskadiko naturari buruzko informazio sistemari ematen zaizkio, pertsona eta erakunde desberdinei informazioa kontsultatzeko eta aztertzeko aukera ematen dien tresna. Oso garrantzitsua da itsas espezieak behar bezala babesteko. Laginak bieko biobankura eramaten dira, itsas biologia eta bioteknologia esperimentalen ikerketa zentrora hain zuzen ere. Bertan, laginak egonkortu egiten dira egoera egoki batean kontserba daitezen eta etorkizunean ikerketa zientifikoak egiteko aukera izateko artxibatzen dira. Gertatzen da kutsatzaile batzuk detektatzen direla adibidez uretan edo animalietan eta egoera nabarmen baten, baina ez dakigu noiz hasi zen kutsatzaile hori agertzen. Orduan egiten dira da estudio retrospektiboak. Adibidez, gu badakigu orain mikroplastikoa daudela. Noiz hasi ziren ikusten orduan, epe luzez laginak gordeta baldin badituzu, zuk egin dezakezuna lagin zaretara jo eta bertan ikusi mikroplastiko horiek agertzen ziren. Horretarako lagin horiek gorde behar dira modu egoki baten. Zetazeoak itsas elikatze katea maila gorenean daudenez, bereziki interesgarriak dira honelako ikerketak burutzeko. Beste itsas izaki txikiagoz elikatzen direnez eta bizi iraupen luzea dutenez,
katearen beste edozein animaliari gertatzen zaionak eragin zuzena izaten du beraiengan. Horregatik bioadierazleak bezala kalifikatzen ditugu. Aterki espezieak ere izendatzen dira. Beraien babesak zuzenean eragiten baitu, hainbat berdina erabiltzen duten espezie askotan. Arrazoi hauengatik, anbar lehorteratze sareak itsasugaztun aztertzean gure itsasoak ezagutzen laguntzen du. Eta gertatzen ari dena jakitea da gure uren kontserbaziorako beharrezkoa den lehen neurria.